Ordu bata eta hogei? Joder, que liada. Amonan etxea mazkaria oka, tio. Neri aparrondek ez diat ezer esaten, Karo, gero nire lagunak beraien zahartzaroa onartu ezinik. Eta karo nik nire lagunengatik edozer gauza. Keler txiki? Keler txiki? Ei! Ni 12 etxerari indoan, benetan. Baina etorri da Julen, udalekutakoa, eta esan dit, txupito. Txupito hartu behar izan de. Eta gero itzuri nahi zenean, lagun guztiak etxera. Noa, nik banindoan, nien nintzen atera behar. Baina orduan hartitu nahi zanerekin, biatu nahi zula ez dakit zeinekin, eta ez usteko bakarrik. Ni zingoen. Eta gero aurkitu nahi Irarirekin, eta horrela demora pila bat hitz egiten komunean. Krisi klimatikoak, auzoko mobidak... Eske, hausnarketa hauek ematen dute egiteko podcast bat! Eta, derrepente piztu dituzte argiak eta taberna itxita, eta esan, bueno, jazta, etxera. Baina, karo, bosten ez dago topoa. Eta horrean, frontoira. Beste bat? Ez. Beste bat? Azkena. Bueno, venga, azkena. A ber, beste bat. Ama, bai. A ber, eski, gertatu zai gauza bat eta lehenengo platen ere gizabete ja? Ostia. Kroketak, ja. Bai. Orainoa, banoa. Bai, oainoa, gorde. Bai.